Kaixo, ongi etorria, bideo honetan piramideak nola egiten diren ikasteko aukera izango duzu. Badakizue piramide hau tetraedro bat dela, lau aurpegiak berdinak dituelako. Hemen nahastuta dago, orduan ikusiko dugu nola osatu daiteken. Eta hortarako jakin behar duzute kubo egitea baino desente erresagoa dela. Hemen egiten diren pausoak eta prozedurak oso erresak dira. Guk jarraituko dugun prozedura hau izango da. Lehenengo erpinak osatuko ditugu, gero erpinarekin dagoen zentroko triangelua, urrengo pausoa beko pisu egitea da, eta azkeneko bi algoritmoekin osatuko dugu piramidea. Lehenengo pausoa da jakitea aurpegia definitzen, eta hortarako hauek mugitu behar ditugu. Hemen ditugun erpinak. Orduan, bakoitzak 3 kolore ditu, orduan goazen pentsatzea gune dugulau horia izatea. Zergatik horia? Gogua dugulako. Bueno, horia badugu, hemen beste bat, buelta ematen horia dugu, buelta ematen diot, eta hemen ez dago horirik. Orduan, hau ezin da izan horia. Izango da beste kolore bat, baina horia ez. Orduan, horia nola definituko dugu? Hemen ez badago horia, goazen buelta ematea. Hau izango da horia, hemen falta da. A ber? Hemen dago horia, ikusten dezue, nola horret zegoen, hemen dago. Orduan, hau horia baldin bada, goazen horiek honek hartzea, bat, eta beste bat. Baditugu ja horiak. Orduan, urrego pausoa zein da, beste aurpegi bat definitzea, adibidez hemen. Ja badugu, berria tokatu zaigu. Orduan, bi definitzen ditugunean, beste biak ja ate egiten dira. 3 urdinak eta 3 gorriak. Hau da, lehenengo pausoa. Bigarrena izango da, bere erpina zentroekin lotzea. Ordan, guazen ikustea. Hemen, bat badugu lotuta, gorri hau. Guazen hau lotzea. Nola egiten da? Hemen, ez da kontuatzen zaten, beste piramide txiki bat dagoela, 3 piramide txiki daude, bat, 2, eta goian beste bat, 3. Ordan, hau mugituko dut. Bat, 2, jazta, azaldu da gorria, ordan, jazta, ja baditugu, 2 lotuta. Buelta emango dut, eta eskubian jarriko, eskubian ez lako, ezkerra bat emaztea, ezkerra jarri. Orduan, buelta emango dugu, bat, 2, jazta, lortu dugu. Aurpegi baten zentro lotu ditugu. Oain, guazen beste batera, adibidez, onera. Hemen suerte izan dugu, ez bat gendun horrela, hola baldin bat zeon, neko horreixa zen, buelta eman, eta aurkitzea. Eta 2 definitzen ditugunean, bestenak ateatzen dira. Hoi egin ondoren, lehenengo 2 pausoak, orain 3. egin behar dugu. 3. pausoa, hori egin dugunean, da beko aurpegia eta lehenengo pisua lotzea. Orduan, guazen pentsatzea, izan daiteke berdea, horia, urdina erabakitzen dugula izatea beko aurpegia. Orduan, urdina badin bada, horrek esan nahi du, hemen jarri behar dugula, hemen dauden erpinetan, jetxi egin beharko ditugu. Hori nola egiten da? Adibidez, hau argi dago bekoa dela, urdina du. Zein da, urdina berdearekin. Nori nola egiten da? Jartzen dugu berdean, biztan, aurrean, pieza. Ezta? Berdea. Eta bekoa, urdina izan behar duna, ez du ikusi behar. Egon behar du, edor, ikusten duzu bezala hor dago. Horan, hau ekarriko dugu bera. Nola gesten da hau bera? Begiten da. Hau da gure pieza, mugitzen dugu beste piramidea. Txikia, mugitu indut. Sartzen dut piramidean, eta jetxiten dut. Ja badugu pieza sartuta. Orduan, hemen dugu ertza sartuta. Guazen besteak ikustea. Urdinak dut daude, kasualidadez, biak behean daude. Behean baldin badaude, lehenengo atein barko ditugu betik, eta gero sartu. Alderantziz, baldin badaude goian, zuzenean sartzitugu. Guazen ateatzea. Nola ateatzen da? Berdin, mugitzen dugu, gu nahi dugun piramidea. Edo hau, zer nahi dugu? Adibidez, hau mugituko dugu. Mugitzen badugu hau, eta ateatzen badugu piramide hontatik, atea dugu, jesterakoan, ja ez dago. Ikusi zute ez da? Ja ez dago. Orduan, pieza hau, nun jarri behar dut? Han edoan, esan dugu, beko aurpegia, urdina, ikusten ez delarik. Eta gorria, orduan, gorriekin jartzen dugu,
gorria beko delako, gorria gorekin, eta beko aurpegia albo batean. Orduan, egiten deguna era ontara da. Bea ez dagoen piramidea igo, sartu eta jetxi. Ja lortu dugu. Orduan, hurreko pausoa izango da beste hau. Egin behar duguna da atera hemendik. Orduan goazen ateratzea eta kasu honetan egingo duguna izango da adibidez hau mugituko dugu. Hau mugitzen dugu. Piramide hau ateratzen dugu piramide hortatik eta jetxiten dugu. Bueno, goazen ikustea nun jarri behar dugu. Ezkerrean eskubian, kasu honetan eskubian jarri behar dugu. Zergatik horia guri begira egon behar dulako. Hau da horia aurpegia. Orduan, zer egiten da? Hemen baldin badago jetxi behar dugun pieza, mugitu behar dugu beste piramide txikia. Kasu honetan hau. Mugitzen dugu. Igo, sartu eta jetxi. Guazen jartzea behar den bezala. Ikusten dezuen bezala, beko aurpegi egin dugu eta lehenengo pisua ere bai. Horan, falta zaiguna, zer da? Bakarrik, 3 ertz hauek kokatzea. Eta hortarako, bi algoritmo ikasi baretugu. Lehenengo egin beharko duguna da, bakoitza bere lekuan jarri, eta gero, bigarrena da, ondo orientatu. Orduan, jakin behar du, pausoak edo mugimenduak nola izaten diran. Eta hortarako, hemen dut prestatuta. Hemen jarri dizuet, ikusten duzuen bezala, eta dugu L eta L lehena. L-ek esan nahi du erlojoa bezala mugitu behar dugula, eta L lehena erlojoaren kontra. Orduan, nik bali maut hau, L erlojoa bezala, horrela da. Eta L lehena, horrela. Ikusten zuten bezala. L, eta hau, L lehena. L lehena. Vale. U da, goiko piramidea erlojoa bezala, ara, eta U lehena beste aldera. Hola badin badugu berdin, hola badin badugu U da horra eta U lehena beste aldea. Eta guazik uste hauen R da horrela, erlojoa bezala, eta R lehena horrela, beraka. Ikusten dut ezta, goraka R eta beraka R lehena. Orduan, pausoak hauek direlarik, ondo ikasi barretu zute, nola dian, orduan, algoritmoak bi hauek dira. Oso simpleak dira, ikusten duzuten bezala, berehala ikasten da. Hau da, ordu erdi batean, segurazki bi algoritmo hauek ikasi dituzutela. Ez du inongo misteriorik. Hasieran behar badikoa gehiago kostatuko zaizue, baina errez izango da zuentzako. Egiten da erantara. Goiko algoritmo hau da bakoitza bere lekuan kokatzeko, ertz bakoitza. Orduan, hau bere lekuan dago, ez, ikusten duzu, berdea gorriarekin, ez, hemen nago mardu berdea horiarekin. Hemen dugu horia gorriarekin, ez, izan mardu berdea gorriarekin. Orduan, algoritmo hau ez badago bakoitza bere lekuan egin behar du behin eta beste batzutan bi aldiz. Behin egiten bat da, batzutan ondo kokatzen da, eta beste batzutan bi aldiz egin behar izaten dugu. Oso azkarra da. Orduan, nola jarri behar da? Nahi dugun bezala. Horia, nahi bali bazute, gorria edo berdea. Ze bekoa ez, bekoa behan dago. Aurra begira adibidezuan berdea nahi dugula. Ondo da, berdearekin ingo dugu. Goazen egitea. R lehena. U. R. U. R lehena. U. Eta R. Ikusten duzuen bezala, egin dugu behin, eta atazegu. Orduan, ate bali mazegu, nahikoa da. Bakoitza berekoan dagoelako. Ikusi duzuen bezala da. R lehena, U, R, behar badigu azkar xamar egin dut, baina bueno, ikusi da zuten hori itenen. Orduan, bigarren pausua. Azkeneko algoritmoa. Bakoitza belekoan dagoenean, gerta daiteke hiruak egotea, ez hemen bezala, bi gaizki eta bat ondo, hiruak gaizki, edo egon daiteke hiruak ondo. Kaso honetan eta zaigu erdikoa. Hiru daudenean gaizki, bi aldiz egin beharko dugu algoritmo hau. Hemen, kaso honetan, bat dugu ondo, horrek esan nahi du, gaizki daudenak, gaizki orientatu daudenak guri begira jarri behar ditugu,
Eta ondo dagona atzera, eta egingo dugu behin, eta era hortara osatu dugu piramidea. Eta era hontara egiten da. R lehena, U, L lehena, U lehena, L, U lehena, R, eta U. Eta ikusten duzuen bezala, piramidea osatuta dago. Praktika pixka batekin, nik uste dut, neko azkarra egingo dezutela piramidea hau. Segurazki minutu batean edo azkarrago egiteko aukera izango dezute. Beste bat arte, agur!